Euskal Eskola Publikoa da hezkuntza sistemaren zerbitzu publikoa. Guztion hezkuntza eskubidea bermatzen duen bakarra. Titulartasunak agintzen du zer den publikoa, guztiona, eta zer pribatua, erakunde pribatuena. Hezkuntza zerbitzu publiko kontzeptuarekin zeharo desberdinak diren bi sare berdindu nahi dituzte, publikoa eta pribatua, baina horrek arriskuan jarriko du eskola publikoa, eta pribatizatzailea izango da. Euskal Eskola Publikoaren ezaugarrietako batzuk dira horiek. Euskal Eskola Publikoa herriaren eskola baita, denona eta denontzat. Hezkuntzaren erdigunean jarri behar duguna. Horregatik, hezkuntza lege berriak erabateko apustua egin behar du Euskal Eskola Publikoaren alde. Euskal Eskola Publikoa sistemaren ardatza izan behar du, eta lehentasun osoa behar du baliabideen aldetik. Auzo eta udalerri guztietan bermatu behar da eskaintza publikoa. Eta eskaintza publiko nahikoa badago, ez da plaza pribaturik itundu behar. Lege berriak norabide horretan egin behar du planifikazioa, eta itunpeko ikastetxe pribatuen gain eskaintzarekin amaitu behar du. Eskola segregazioa da gure hezkuntza sistemak duen arazo larrienetako bat. Hezkuntza sistemaren privatizazioaren ondorio zuzena da segregazioa, ituntze unibertsalaren ondorioa. Izan ere, bi sare egoteak segregazioa sortzen du. Horregatik, hezkuntza lege berriak sare publiko bakar eta orekatuaren oinarriak jarri behar ditu. Euskal Eskola bakarra nahi dugu, alegia, ez dadila publikoa ez den eskolari finantzatu diru publikoarekin. Lege berriak ikastetxe pribatuen ituntzeari amaiera eman behar dio era progresiboan. Hezkuntza eskubide unibertsala sistema publikoak bermatu behar du. Hezkuntza eskubidea ezin da ikastetxeen nahi sareen arteko lehian oinarritu. Izan ere, lehiakortasunaren bidetik desberdintasunak areagotzen dira. Merkatutik kanpoko eskola behar dugu. Eskola laikoa nahi dugu. Lege berriak laikotasuna bermatu behar du hezkuntza sistema osoan. Gizarte osoaren kohesioa familiek ikastetxea aukeratzeko eskubidearen gainetik dago. Elkarbizitza helburutzat hartuta, eskola publiko inklusiboa nahi dugu. Ez dugu onartzen ikasleen banaketa estigmatizatzailea. Lege berriak ikasleen onarpen araudia aldatu behar du eskola publikoaren mesedetan. Euskal Eskola Publikoa da euskalduntzen duena. Eskola publikoaren 80%tik gora D ereduan ari baita. Euskalduntzean hutsune nagusia itunpeko ikastetxe pribatuetan dago. Itunpeko ikastetxe pribatuak indartzeak euskara ahultzea ekarriko du. Euskara erdigunean jarriko duen hezkuntza legea nahi dugu. Lege berriak ikastetxeen publifikazioa ahalbidetuko duen araudia sortu behar du. Publifikazioa bultzatzeko eta privatizazioa eteteko. Eusko Jaurlaritza da egungo egoera diskriminatzailearen erantzulea. Bere hezkuntza politiko okerrengatik, sare publikoarekiko erakusten duen utzikeriagatik, eta itunpeko ikastetxe pribatuen privilegioak mantendu eta handitzeagatik. Eusko Jaurlaritzak ez luke itunpeko ikastetxe pribatuen esku utzi behar hezkuntza eskubidea. Bere betebeharra baita, eskaintza publiko kalitatezkoa ematea herritar guztiei. Alderdi politikoen ardura da, hezkuntza sistema bidezkoa eta berdintzailea eraikitzea, hezkuntza sistema publikoa indartzea eta babestea, eta hezkuntza sistemaren privatizazioa etetea. Euskal Eskola Publikoa, zurea, gurea, denona.